Lana dutenen kopurua hazi ez, baina murriztu egin. Jesus, nik uste dut daudela oso polita gainera, aparte. Denbora berri honetan zituzten murrizketak eta erreformak, zaborra. Gure gizartean iruzur fiskala oso handia. Eta hori da egiten duguna. Zaborra. Demokrazia irabazi du zeren eta Sekta moduan egiten dira gauzak. Pizka bat reflexionatu beharko genduke honetaz. Ez gaitu inork erreskatatu behar. Ez du erreskatatuak izan nahi. Zuk nogi ikusten duzu problema. Ikusten dut berdintasuna eta elkartasuna lan egin behar da hortarako. Berdintasuna eta elkartasuna garbi dago ez dago misterio gehiagirik. Batzuek ekonomikoki mogitzen diruarekin oso saia horien inguruan egotea. eta batzuk diodanean ez dut esaten batzuk bereziki, batzuk oroak hartuta. Inongo arazorik gabe esan egiten dut. Etxerako moduko mutila, Berriz eta errepikatu eta berretsi egiten. Egia da lehendakariak gauza bat ostegunean eta ostiralean beste gauza bat esan zuen, ezta? Egia da, bai. Gauza bakoitza bere garaian. Nik uste dut ezetz, ezta? Beti helburu batzuek euki behar dira buruan, ez? Eta langabezia ikusita, pobrezia ikusita. Hau da, beti defendatu duguna eta defendatuko duguna.